Lekeitioko San Joan Talaren begiratokiak mundua irakurtzeko ikuspegi berezia eskaintzen dio hurbiltzen denari. Zeru malko eta ondozuloen artean idatzitako kontakizunari begiratzeko aukera paregabea. Bertan, elkartuko gara Miren Agurmea berekin, erritmo, soinu eta isiltasunez bete duen Amorante frantsesa liburuaz solastatzeko. Miren Agur, ia 40 urte zure ibilbide literario hasi zenatik? Bai, datorren urtean, 2006an, beteko dira 40 urte nire lehenengo liburutik. Orduan, 24 urte nituen, Uneka Agaba izeneko liburua zen, Labairuk argitaratutakoa, ipuin bilduma bat, Bizkaiera idatzitakoa, momentu hartan galduta geratu zena, baina, on atzera begiratuta, iruditzen zait, benetan tituluarekin nolabait laburbildu nuela, gero nire ibilbidea zer izango zen eta zen momentutan nagoen orain. Ez da, Uneka Agaba zan liburua eta uneka egin dugu gure bidea, ez da? Liburu asko, kaleratuta. Bai, lehengo batean, ikastaro bat eman behar genuela eta esan nuen, pazientzia pixka bat hartu eta zenbatu egingo ditut denak. Eta, egia esan da, ume liburu asko dauzkat, gazte liburuak, gero poesia helduentzako, irakurgai errezak ere bai euskara ikasleentzako, eta guztira, okerrezpanago, 100 liburu izango dira, datorren urtean, Amorante frantsesaren itzulpena gaztelaniara argitaratzen baldin bada. Marka ederra, marka ederra. Ez da gilotzatu ala ez, baina da, ez da moduan, idazle centenarioa ez da, ez nuke nahi hori arrokeria plantatzat hartzerik, baina neure buruari egiten dit grazia, inoiz ez nukeen pentsatuko. Egia da liburu batzu laburtxoa dirala, eta baina, azken batean izenburua dira. Gero, ezagunak, kristalesko begi batekin hasitako bide hori, Espainiako, poesia saria, bebai, jasota, 2021 batean, eta purtsubet, gailurra jota liburu ederren bidez bebai, eta bestelako proposamen bategaz gatoz gaur, Amorante frantsesa liburuagaz. Bai, Amorante frantsesa ere badalako, orain egitea tokatzen zitzaidan urratsa, ez da? Ni beti izan naiz formatu desberdinen zalea edo, hibridotasunak erakarri egiten nau, ikusteak zer gertatzen den narratiba eta lirika, alkarren ondoan jarri eta ze harmonia eta ze frikzio sortzen den hor, eta alan animatu nintzen poema bidez osatutako novela bat idaztera. Novela bata? Novela bat da. Poemaka zatitxuka eginda? Hori da, esan dezagun, neurri batean poema bakoitzak dauka kapitulu baten funtzioa, beste batzuetan poema bat baino gehiago behar izan dira eszena bat osatzeko, baina egia da, honen andamioa, liburu honen andamioa, poemak dirala eta poemetan badakigu, oihartzunak, paralelismoak, elipsiak eta abar dira, argamasa. Esan dugu, 4 hamarkadatako ibilbide literario horretan, gauza asko lortuta, sari garrantzitsuak lortuta, lorpen pertsonalape euskaltzain oso izango da, zeura gotxabe euskaltzainean izatea, izango da lorpen bat bai, ez da? Euskaltzain izatea hori bat da, hori hasteko, baina gure euskaltzain buruak esaten duen moduan da, kargua eta karga. Horra sartzen gara gure neurrian eta gure ahalen barruan lan egiteko, ez da? Momentu honetan, literatura batzordea berreratu da eta hor gabiltza ekinbide batzuk lantzen, batez ere divulgazio mailan eta literatura garaikidera gehiago hurbiltzeko. Baina gure hizkuntza zentroan hartuta eta egiten duzuen lan guztia kontutan izan da, 40 urte,
liburuak idazten eta datozen akatzetik. Baten bat batuko zaigu gaur elkarrezketara, plazer bat izango da, Miren Agur zeuaz batera nor batuko zaigu programan gaur? Bueno, Leire Vargas Nieto, Durangarra, itzultzailea, sortzailea, eta, bueno, bera etortza nahi izan dut, bere bigarren poema liburua, Bihotz museo bat, benetan iruditu zaidalako arrazoiaren eta emozioaren arteko oreka betetzen duen liburu bat, baina benetako pilpira galdu gabe. Bollikaoak jaten dituzten, pegatak eta pinak trukatzen, kantxetan elkar xaxatzen duten, mutilok baote dute susmorik, tesirik, usterik, I.B.ren hilketaz. Amorante frantsesa, titulua, Miren Agur, bueno, azalduko diguzu, zergaitik titulu hau, baina zer gordetzen du? Liburuak barruan, Amorante frantsesen bat agertuko dalako, agurtzanena izango dan amorantea, baina agurtzanek bestelako zeregin bat izango du eskuartean be bai. Bai, bueno, liburuaren izenburua Amorante frantsesa da, naiz eta Amorante frantsesa hau liburuan, traman, nahiko berandu agertu eta pertsonaia sekundario samarra izan. Baina oso garrantzitsua gure agurtzane, gure protagonistaren bizimoduan biraketa bat markatuko duelako. Eta ze zentzutan markatzen du biraketa edo inflexio hori, agurtzane oso bakardade zalea da, agurtzane bakardadean bizitzeko autua egin du, eta plataforma baten ezagutuko duen gizon hau ere, bere bakardadetik datorrenez, hasierako momentutik egingo dute, edo topatuko dute konplizitatea. Gainera, keinu simboliko baten bidez, ze beren arteko lehen hitzorduan, gizonezkoak, Viktorrek, karriko dio ardoa, bordeleko ardoa, eta bordeleko ardo horren izena ez da nola nahikoa, Domen de la Solitud izena daukalako. Bakardadearen etxaldea edo bakardadearen, bueno, pues, ez dakitzelan esan, eremua. Eta orduan, hor hasten da bien arteko ezagutza eta bien arteko konplizitatea. Nor da agurtzane, Miren Agur, eta zer egiten du? Bueno, agurtzane 60 urteko emakume bat da, Bilboko DBH-ko instituto batean lan egiten duena, atezaina da, bera. Horreitzik liburuko lehenengo poema, nire fitxa izeneko horretan, lehenengo esaldia da, nire obsesioa beti izan dira ateak eta giltzak. Da jarraien esaten du, beti ez, ze bizitza bakar batean, bizitza bat baino gehiago biltzen dira orduan. Momentu horretan, 60 urterekin, aurretik izan ditu beste lanbide batzuk, izan ditu beste harreman batzuk, baina momentu horretan atezaina da. Eta atezain izate horrek justifikatzen dau, gero argumentuan zehar hartuko duen detektibe papera. Kontua da, berak 4 unibertso dituela. Basoa eta basoan daukan etxea, familiaren lursail batean egindako bunker moduko bat, eta gero beste alde batetik institutua eta Bilbo aldea, ez da Bilbo handia edo esaten dugun hori. Eta orduan, bera nortasun gogorreko emakumea da, baina aldi berean oso bihotz honekoa. Adeitasunari ihes egiten dio, baina bera adeitzua da besteekin. Ironia jartzen du bere emozioen eta gertaeren artean. Ze kontua da, egun batean, zoritxarrez, institutoko ikasle bat, neska bat, Irati Beraza, hilda topatuko dutela, bortxaz hilda, Artxandako maldetan. Eta orduan, hortik aurrera, nahi barik ere, ikerketan parte hartuko du, han eta hemengo arrastoak lotuz. Izango da ikerketa hori, hildo nagusia, Miren Agur liburuarena,
Eta esan duguna, agurtzaneren begiekin eta sentimentuekin, bestelako kontu batzuei buruz ere hitz egingo dugu, maitasunak, pasatakoak, etortzeko daudenak, adin ezberdinetan ditugun maitasun ezberdinak ere agertuko dira, bestelako mila kontu, agurtzaneren gogoeten bidez, baina ikerketa hasieratik amaierara eta irakurlea be ikerketa horretan aurrera doa, emango dizkio, gainera agurtzanek pista batzuk argi dabilen irakurleari, eta hasi eta amaitu egingo da liburu bat. Bai, bera ikertzen hasiko da, aurrez pentsatu gabe, egun batean ja ertzaintzak eraman dituenean neska horrek institutuan izan dituen zerak, berak takila garbitu eta takilaren balako ertz metaliko batean paper bat topatuko du. Eta paper hori da topatuko dugun, berak eta gu topatuko dugun lehenengo pista, baina da pista literario bat. Ze neskatuak paper bat utzi du toles eginda, non alde batean Diane Wakoski, poeta kaliforniarraren testu txiki bat dagoen bakardadari buruzkoa, eta beste aldean telefono zenbaki bat. Eta orduan agurtzan edino, baina neskatu hau 18 urteekin, 19 urteekin zer lan sentitzen zenain bakarrik. Eta beste alde batetik, zergatik ez zuen grabatu bere mobilean zenbaki hau, norena ote da, ezta? Eta hirugarrenik, baina nor da Diane Wakoski, bai? Orduan, claro, eskuratuko du liburu hori, kulturretxeko liburutegizan, eta liburua jaso eta batera, alde batetik iturri ironiko batekin topatuko da, ze liburuaren izena oso guretzat izenburu barregarria, Espainiako erregearen zain. Gure testu inguruan Espainiako erregea ez da guk buruan daukaguna, baizik eta garaiaretako Amerikarrentzat gure printze urdina. Eta orduan alde batetik liburu horretan dauen ironiarekin topo egingo du, baina baita beste alde batetik desamodio tragedia batekin. Eta orduan kasu horretan agurtzanek bat egiten du liburu horretan Diane Wakoski kontatzen duenarekin, eta hor afinitate handiagoa sentituko du, igartzen duelako neskato ere maitasunpenak sentitzen egon dela hil artean behintzat. Nik nahiko nuke gomendatu Gabriel Arestiren artikuluak, hitzaldiak eta gutunak liburua. Liburu honetan aurkezten zaigulako Arestik zituen iritziak, berak kontatu zituen gauzak, literaturatik haratago. Baina urten izan da bere 50. urte hurrena, eta interesgarria iruditzen zait, hori esaten duena, ezagutzeko Aresti beste alde batetik, garai hartako egoera politikoan nun kokatzen zen jakiteko, ze gauza saltzen zituen, eta horrela bide batez bere lan literarioa ere hobeto ezagutzeko. Poemen bidez, apurtxoet forma izango dalako liburuaren berritasun handiena. Nola idatzita dagoen, poemen bidez, hau da, zatitxuka, pirulaka, jakingo dugu, nola egiten duen aurrera historioak, poema oso libreak, oso ezberdinak euren artien, nork hitz egiten duen kontuan izan dabe, bai ezberdinak dira, zelan antolatzen daudana? Bai, zelan antolatzen den, egia esan nik oinarri bat izan nuen liburu hau abiatzeko orduan. Eskolastikako Josune Muñozek pasatu zidan orain dela urte batzuk irakurtzeko Dorothy Porter australiarraren liburu bat, The Monkey's Mask, La Máscara del Mono gaztelaniaz, eta liburu horrekin, formarekin geratu nintzen iluratuta, ze idazle hori alde batetik novela beltzaren egilea zen, da beste alde batetik poeta, eta esan nuen, behitu bere bi doain lotu ditu, eta ze formula berritzailea esan nahi dut, narratiba poemen bidez kontatu hori betidaniko generoa dugu, baina gaur egun nahin beste landu estena, 19. mendera arte tarteka bai, baina gaur egun nahin beste ez, dorduan esan nuen, nik hain tramakora pilatzua, igual ez, baina neure neurrian ere, halko neuke egin zerbait honen estilokoa, orain arte poesian ikasitakoa baliatuz, eta beste alde batetik orain arte zutabe edo izan ditudan gogoeta
eta sentsorialtasunari hirugarren zutabe bat gehituta, misterioa edo suspensearena. Baina ez da novela beltz bat, ez da novela tipiko bat, baten batek barre egingo luke esan ez, hori novela beltza, ez, hemen misterio eta suspensea dosi txikietan datoz, eta gainera ez dago ohiko novela beltzetan agertzen den hanpa edo mafia edo pistolak edo indarkeria. Hemen sotilagoa da dena, eta azken batean pertsonai arrunt baten agurtzaneren alde abenturero hori azaleratzeko balioko dute. Poesia hori, zuretzat, azalaren kodetik, zamat gozatu genuen horrekin, eta nola gorte errautxakolkoan noraino joan zinen. Esaten gabiltzana, arrisku ezberdinak hartzen, eta liburu hori oso arriskutsua, oso saritua, eta posasko ekarri dizkizuna, baina zenbat lan daukan horrek bai, eta arriskuekin aurrera jarraituta esan duguna, bestelako era baten, poesia irakurtzie, zure kasuen etzaigua arrotza egiten, baina oso ezberdina daube bai, eta esan duzuna, misterioa sartuta, umore hori kontatzeko era, harinagoa, azkarragoa, izan da beste pausu bat oso ezberdin orain arte egin duzuna kontuan izan da. Bai, baina aurrekoa egin izan espanu, hau egiteko kapaz ere nintzen izango, ez da. Hemen adibidez, claro, novela bat da, jenteak igual liburua zabalduta batera, liburuari buruz ezer jakin ezean pentsa dezake poema liburu bat dela, baina bai, badaude poema batzuk autonomoa direnak eta nire beste dozein poema liburutan agertzeko modukoa direnak, baina orokorrean poemak dira katebegiak kontakizuna arilkatzeko. Horregaitik gehienak narratibo edo deskriptiboa dira. Baina bai alegindu naiz, forma ematen, pertsonaia jakin batzuk parte hartzen duten poemetan, poema horiek edo irunakako lerroetan idatzita daude, edo bestela metrika berbera daukate sarreran, edo hasiera eta amaiera ispiluan emanda daude, hori, liburu egin ala, liburuak eskatzen dizkizun, ez da hasieran aurrikusita izaten den zerbait. Liburuan murgildu ala, liburuak eskatzen dizkizun nabardura formalak dira, bai? Pisuak enduta, kontatzen zabiltzenari, sentitzen duzu hori? Pisuak enduta zabiltzela? Bai, liburu hau beste talaia batetik idatzi dut. Dakizun moduan aurreko prosasko liburuak, kristalesko begi bat edo ezurren erretura, horiek autofikzioaren ikuspuntutik idatzi nituen. Eta autofikzioan ere bizialdi horretako, nire bizialde horretan dreinatu behar nituen esperientziekin oso terapeutikoa zen. Autofikzioaren bidez eta Ani Ernaux adibidez eredu gisa hartuta, lortu nuen nire bizitzako fase nahiko luze horretan astun edo eramaten zailak egin zitzaizkidan gertaera batzuk. Baina orain beste bizialdi batean nago eta egia esan behar badut desinhibituago sentitzen naiz idazterako orduan. Ez neuke nahi hau arrokeriatzat hartzerik, baina neure barruan zera sentitzen dut. Aleginak egin ditut, nire ibilbidean zehar, idazle seriotzat arnazaten. Orduan orain, heldu da sasoia, nahi dudan moduan neure burua, bai behartuta eta betiko autoexigentzia mailarekin, baina ez neure buruari horren besteko arramazka egin eta beti introspekziotik idazteko, baizik eta nahi dudan gizara idazteko. Alaiago esan dezagun eta umoretsuago. Asko daude, baina bat igual aipatzearren aipatuko nuke erabili goldea hien ezurren gainetik. Oso liburu interesgarri zait, misteriozkoa, eta badu thriller kutsua, abenturazko eta kontakizunezko kutsua, baina baita ere badu gogoetarako aukera handia ematen duen liburua, ez baita ere ekologiaren edo planetaren egoerari buruz eta bar, eta nire uste novela oso interesgarria dela.
Orain dela gutxi deskubritu nuen, Kontxa Pasamarren liburuztainak zaldi gainean, eta geroztik jende askori gomendatu diodan liburua da. Estatu Batuetako Apalatxeetan gertatutako istorio bat kontatzen du, benetako istorio bat, eta, emakume batzuk antolatu eta han herrisketan alde batetik bestera nola ibili ziren liburuak banatzen eta komunitate bat osatzen. Asko gustatzen zaizkit izaera hibridoa edo mutantea dauzkaten lanak, eta horien barruan utzi azalari Ainara Azpiazu Aspiren komikia iruditzen zait oso gomendagarria abiatzen delako bertso batetik, eta hori behar bada ez da oso ohikoa. Maialen Lujanbiok bota zuen bertso hori oso ezaguna da, izan zen bertso txapelketa nagusian uste 2019koan, eta gaia zen dena ondo zijoan argia piztu zen arte. Eta orduan, kontatzen du lehen pertsonan, bizipen bat, transpertsona baten alegatu egiten du, gaugirokoa, eta orduan argia pizten deskubritzen da zer daukan hankatartean, eta jarraitzen du pixkat. Aspik hori abia puntu hartuta, egiten du aldez aurretik pertsonaia bakoitzak ze bilakaera daukan, nondik datorren eta nolakoa dan, eta beste pixka segidare ematen dio. Eta da oso lan, zer pentsatu handia ematen du, oso xamurra, eta aldi berean indartsua, eta benetan gomendagarria. Ze inporta du gaur ari banaiz, zure aurrean biluzten. Neroni ni neu naizena, hori bakarrik gorpuzten. Nere gerripe zintzilikako desira ari dapuzten. Itzalizazu argia, eta utzi azalari ikusten. Esango du agurtzanek maitasun omen dela, poetentzat akuilurik onena, hemen bi poeta batuta. Leire, maitasunak mugituko gaitu, seguruenik, gutako asko. Nik uste bakoitzak badituela bere fijazioak, ez? Eta nire bintzat gertatzen zait, agian nahi duela beste gai bati begiratu, ez? Baina begirada joaten zaidan tokira. Izan daiteke maitasuna, baina esango nuke maitasuna zentzu oso zabal batean ulertuta, eta batez ere nire kasuan behintzat aipatuko nuke pasioa, ez? Pasioa eragiten digun hori esango nuke dela sorkuntzara garamatzana, eta oso dago lotuta maitasunarekin, baina agian ez maitasunaren ulerkera oso zehatz batekin. Ze unibertsala dan hori? Benetan, unibertsala. Eta maitasuna esan duzu, eta maitasuna eta desmaitasuna. Hori kudeatzen jakin ezkeru modu espasiboan, nik uste dut Agurtzanek liburuan dinon moduan, horixe izan daitekela sortzaile batentzat akuilurik zorrotzenetakoa. Nik uste dut idaztea bera maitasunekintza badela, geure buruarekiko, eta guregana hurbildu nahi duten guztiekiko, ezta? Zentzu zabal horretan ulertu behar dugu maitasuna. Irakurtzea izango da. Maitasunarik eta bat, ze moduzko irakurketa egin duzu, Leire? Gozatu izan da. Egia esan, gainera gero aukera izan nuenez Miren Agur elkarrizketatzeko, eta hainbat irakurketa egin ditut, eta gainera hori, nahi eta nik uste Miren Agur beti dela tentuz irakurtzeko moduko idazlea, ez? Baina, badakizunean aukera izango duzula elkarrizketa hori egiteko, beti, beste aukera batzuk zabaltzen dizkizu. Argiarako elkarrizketa baten, hori da. Zein da zalantza sortzen zaizuna, edo zein da jakin-mina sortzen zaizuna, irakurtzen zabiltzenin eta dakizunien autorearekin egongo zarala. Nondik joan, zer da jakin-mina piztu zizuna, zeuri? Ni beti saiatzen naiz, bai galdetzen nik jakin nahi dudana, baina baita ere pixka bat susmatzen zein izan dena asmoa, ez? Eta beraz, zeri buruz hitz egin nahiko duen besteak, pentsatzen dut zuk ere antzera baten egingo duzula. Eta kasu honetan bereziki interesatzen zitzaidan, kontuan izan da dela artefaktu bat hori oso modu esplizituan dena artelan bat, lan bat badaukana bere zentzu propioa, ez, eta bere sistema eta joko propio eta oso agerikoak,
nola heltzen zaren halako lan bat sortu nahi izatera, aurretik aipatu du Miren Agurrek, joko horietako asko prozesuan sortu zirela, orduan zein da abia puntua, zer sortzen da gero, zergatik, hori batez ere interesatzen zitzaidan bai. Gustatuko litzaidake zinemara egokituta ikustea Eider Rodriguezen Eraikuntzarako materiala liburua. Liburuak alaba eta bere aita alkoholikoa denaren erlazioa lantzen du alabaren ikuspuntutik. Eta hori da bereziki gustatzen zaidana, alabaren ikuspuntua ze oso gai konplexua da, baino naiz eta gordinki lantzen duen, baitere ez dio dramatismo berezirik ematen. Gainera, liburuak orainean eta iraganean kontatzen du historia hau, alaba ja heldua denean eta alaba txikia zenean, eta horrek, pixka bat erakusten digu zein izan liteken pelikula horren egitura narratiboa, ez? Gainera, azken urteotan ikusi dugu nola zinemak euskal zinema idazle ezberdinen liburu ezberdinak egokitu dituen, ez? Adibidez, Katixa Agirreren Amek ez dute liburua egokitu zen Salve Maria filmean, Markol zuzendariak egokitu zuen, eta baita ere Eider Rodriguezen Bihotz handiegia liburua Pilar Palomerok egokitu zuen Los Destellos filmean. Interesgarria da baita ere nola emakume zinemagileak diren, emakume idazleak egokitzen, ez? Eta, gustatuko litzaidake baita ere norbait animatzea Eider Rodriguezen liburu hau egokitzera. Zergatik ez agian euskal zinemagile bat baita ere. Niri iruditzen zait, gaur egun kasi beldur gehiago ematen duela errealitateak fikzioak baino. Eta horregatik aukeratu ditut bi beldurrezko liburu baino ez fikzioak direnak. Batetikan Nicola Lagioia idazle italiarraren La ciudad de los vivos liburua, kontatzen du 2016 urtean gertatu zen gertakari bat, Italian. Bi gaztek gau asko pasatzuzten ora festa bat eginez eta batez ere kokaina asko kontsumitu zuten, eta hirugarren gazte bat erakarri zuten beraien apartamentura eta gero bortizki torturatu eta erail zuten, ez? Apartamentu horretan badirudi arrazoi berezirik gabe. Gertakari hau izan zen oso gogorra Italiarentzat eta Lagiola kazetaria zenak erabaki zuen ikerketa bat egitea. Ikerketa sakon baten ondoren liburu hau idatzi zuen eta oso modu polifonikoan gerturatzen da gertakari honetara, ez? Nik irakurri dudan gaizkiari buruzko libururik interesgarrienetako bat da, eta naiz eta ez fikzio bat izan, benetan beldurrezko liburu bat gertatu zen, niretzako izan zen benetazko beldurrezko liburu bat. Horretaz aparte baita ere gustatu zitzaidan Selva Almadaren Las chicas muertas liburua. Selva Almada idazleak baita ere ikerketa baten ondoren, liburu hau idatzi zuen, ez fikzio bat da, 3 feminizidio kontatzen ditu, Argentinan gertatutakoak 80. hamarkadan, eta erailketa hauen inguruan baita ere kontatzen du nola gizartea patriarkala eta sexista den, eta naiz eta 80. hamarkadan idatzia dagoen, egia esan gaur egungo hotsak ere irakurri daitezke liburu honetan. Gainera, Selva Almadak badauka zinemarekin erlazio bat, berak Lucrecia Martel zinemagile ospetsuarekin Zama pelikulan parte hartu zuen, eta baita ere pelikula honen diario filmiko bat proposatu zuen, El mono en el remolino izenekoa, baita ere oso gomendagarria. Eta Johan Esfarren Vampir novela grafikoa iruditzen zait oso egokia izango litzateke film labur bat, edo film labur serie bat egiteko, ez? Kontatzen du marrazkien bidez, kontatzen du hortz bakarra duen vampiro baten bizitza eta nola maitemintzen den, nola bizi duen, gaztetatik heldua izan arte, ez? Azkenean hor abentura pila bat proposatzen ditu Johan Esfarrek, bere garaian bai filme luze bat egin zuten, baina nik oso egoki ikusiko nuke film labur txiki askoko serie bat proposatzea vampir protagonista duela. Nik arrazoi ezberdin askorengatik irakurtzen dut, batetik lanagatik, askotan nik tesi garaian eta baita ere orain zinemaldian, zinemari buruz asko irakurri behar dut, literatura akademikoagoa edo ikerketak, zinemari historiari buruz, filmei buruz, zinema jaialdiei buruz, hori lan arloan, baino nik literatura aukeratzen dudanean nire etxean plazerragatik irakurtzen dut.
Ama literatura irakaslea izan zen, eta nik uste txikitatikan pasazigula berak zuen plazer hori literaturaren bain eraizpa eta bain neri, eta gaur egun plazer hutsarengatik irakurtzen dut, eta horregatik baita ere, liburu bat irakurtzen hasten naizenean gustoko ez badut, edo pixka bat ataskatzen bali manaiz, itxi egiten dut eta hurrengora jotzen dut, beraz, hori, azkenean niretzako liburu batekin esertzen naizenean etxean da disfrutatzeko momentu bat. Ederra izango da, dinot, Leire, zuretzat, Miren Agurren liburuak irakurtzie, dinot, zenbat gauza inspiragarri izan daitezkenak, baina alderantziz suposatzen dut be bai, Miren Agur. Dinot, hemen ate asko zabaltzen eta basabiltzate, emakume idazle asko, baina datozenak be, zenbat irakasten diguten? Benetan be, ni aho zabali geratzen naiz, eta pentsatzen dut, nik orain haien adina banu. Eta haiek izandako formazioa izan banu euskeraz gaztetatik irakurri alizatea, eta baina, bueno, nik Leire irakurri eta berari ere esan nion, Bihotz Museoarekin, unkituta geratu nintzen. Baina unkituta geratu nintzen bere alde batetik, bere jarrera sosegatuagatik. Ze liburu horretan naufragio bat abia puntua. Nik uste oso libura naufragio bat dela abia puntua, 3 partetan kontatzen dena, gero ja badator itxaropena eta badator eskerrona eta batez ere apaltasun keinu zoragarri batekin amaieran, horrek barrua astindu zidan, ez da? Baina esan dut, ze jarrera sosegatua naufragio hau kontatzeko. Eta beste alde batetik, ze estilo garbia. Eta orduan ikusirik hain pertsona gazte baten gandoain horiek, jarrerarena, estilistikarena, zanuen, zorionak. Benetan, Bihotz Museo bat liburuari. Bihotz Museo bat liburuari buruzari naiz, noski bere azken poema liburuari buruz. Biluzte ariketatxu bet badalako, itzein genuen horri buruz bai, baina Miren Agurren obra be bai. Suposatzen dut, alde horretatik bai, inspiragarria, dan hori gertatzen zaiguna, eta batez be, geuretzat eta bestiontzat eta jasotzen dugunontzat, baliogarri izan daitekena be bai. Bai, guztiz, niretzako horretan ere oso referente garrantzitsua da Miren Agur, eta bere referentea be baden Aniegno adibidez, ez? Hain zuzen, aipatu dudan moduan niri begirada pixka bat joaten zaidalako eremu intimora eta ikustea badagoela jendea hori idazten, oso ondo idazten horri buruz, ateratzen Kristonen lan literarioak hortik ez, eta lehenengo eta behin nire arreta ala pizten ez, eta alako gozamenerako aukera eskaintzen, norberak ere ikusten duelako idatz dezakela norberarenari buruz, ez, edo barrura begira zantzu baten, eta hala ere sortu zerbait interesekoa eta baliozkoa dena. Ez que ni zure kasuan adibidez, nik miresten dudan alen esan du jarrera sosegatu hori, eta alegin garbitasunetik, baina dotorezia estilistiko bat, ez da? Baina, ontxe esan berri duzunarekin lotuta, nik arrazoiaren eta emozioen artean oreka bat lortzeko igartzen den pilpira hori, nik uste dut oso benetakoa dela, inor ezer osotzen ez dagoana, eta zure lorpen handienetako bat dela. Ariketari buruz, gabiltz, eta suposatzen dut eraikitzen, da bakoitzaren ahotsa eta estilo bat opatzen, bada sortzaileran, suposatzen dut helburuetako bat, ezta? Eros egotie, eta aldatzen zoazen einien be eros egotie sortzen zabiltzan horretan, eraiki, sentitzezu Leire, eta momentu baten deseraikitzen lana be badau, Miren Agur zure kasuen be bai, ez dakizelan hartzen zuien sortze lan hori, eta zeuen ahots propio horren bilaketa. Oraindik, suposatzen dudalako badaukazula bidea egiteko Leire da sentitzezula hori be bai. Eta Miren Agurrek
divertitzeko beste gauza batzuk beharko dituela. Igual hautza aldatzeko ordua heldu zaian niri, edo isiltzekoa, auskalo. Ez, hori ez. Eta esaten dut, beti ez da. Momentu baten gainera berriro bueltatuz liburura, agurtzanek, protagonistak, klaro, azkenean badago, klaro, ezin dugu hemen dena esan, ez da, baina azkenean badago sorpresa bat, baina bera, hor Durangoko azokan dagoenean, bere buruari esaten dio, ez da, agurtzan izan zaitez libreagoa, eta zergatik dinotxoago, zergatik egiten dio herriotari, klaro, pizkatxo lehenago pentsatu berak, zoragarria izan behar du, une hori zeinetan sortzaile bakoitzak lortzen duen bere ahotsa, bere iztea, beste guztien artetik. Ta nik uste dut hori dela denon zerumuga, ez da? Denok nahi dugu izan, geure benetokotasunarekin, eta geu izatea nahazte zinak, bai? Ze azken batean hori da estiloa marka bat da, baina ez da marka bat eros dezakezuna, marka bat da zeure ibilbidean eta lan irmo batein eta gero isurtzen duzun usain bat, isurtzen duzun lurrin bat. Zeure buruarekin bat datorrena eta erakusten duena, hau, miren agur da, betikoa da, baina pizka bat desberdina. Hori da, nire ustez. Iez egin aldau, edo behin harrapatuta hortxe dago? Nik ustot oso zaila dela estiloa lortzea, baina behin lortu ezkero oso zaila dela estilotik askatzea. Baina, gure obligazioa da beti geure buruari ariketa berri bat exigitzea. Horretan nik konbentzitu nago, ezin dugu geratu geure goxotan, ze ondoia, arrakastadun formula batzuk ja kontrolatzen ditut eta horietan ibiliko naiz behin eta berriz, ez. Orduan, igual urrengo ariketa izango da, lehin duko naiz idazten, mina gurmeabek idatziko ez lukeen moduan. Ia zer gertatzen den. 70ko hamarkadan, Bostonen, arrazakeria eta ustelkeria gorenean direla, langile auzo irlandar bateko alabaren desagerketak amaren borroka gupidagabeari emango dio paso. Tentsioz eta emozioz betetako thriller indartsua. Kontra egotea, ukitzea ere badela dio egileak. Eta hala, bi egoera horien arteko harremanak sortzen dituen frikzioei bide eman die poema liburu honetan. Hankaz gora jarri zaio bizitza Pauli bikote harremanak porrot egin ondoren. Musika irakasleak ordea, ikasle hoien laguntza jasoko du. Idazleok sarritan esaten diogu eskerrik asko irakurliei, baina nik uste dut merezi duela eskerreunaren eta irakurketa aktibo horren ertzak esplizitatzea. Eskerrik asko irakurleari, hitzezko zubiak ere ikitzen ditugunean, beste aldean zain egotearren. Eskerrik asko liburuak azpimarratzearren. Liburuetako pasarteak azpimarratzen direnean, irakurle bakoitzak bere mini liburua sortzen du. Eta horra bueltatzen denean, bere burua ezagutzen du, eta gerora begira ere, bere norri izan zen gogoratuko du. Eskerrik asko irakurleari, liburuari, gauean, bere bular gainean lo egiten ustearren. Eskerrik asko, onartzearren, liburuek badituztela beren eskubideak, adibidez, aspergarriak izateko eskubideak. Eta eskerrik asko, liburu batek, zauri bat ireki dizula, eta beste batek, zauri bat itxi dizula aitortzearren.